Ibilbide luzea dute egina euskarazko hedabideek. Ibilbide hori beren sorkuntza beretik herritarrekin batera egin dute. Proiektu guztiek izan dute euskal herritarren sostengua, eta euskarazko hedabideekiko erakutsi duten inplikazio maila ere handia izan da. Inplikazio eta lotura hori, ilusio eta kalitate handiz lan eginez eskertu dute hedabideek. Askotan baldintza zailetan lan egin behar izan dute profesionalek, baina hori ez da oztopoa izan euskaldunon informazio eta entretenimendu nahiak asetzeko. Oso harro egon gaitezke gure hedabideekin. Ekimeneko arduraduna da Alberto Barandiaran. Ekimen den talaiatik zer ikusten den ezagutuko dugu, eta aukera izanen dugu euskarazko hedabideak hobeto ezagutzeko. Alberto, sektorearen diagnosia eta definizioa egin duzue, ze ondorio ateratzen duzue hemendik? Nafarroaren ikuspuntutik diot, Bueno, ondorioa da burua hasi gaela ateratzen neurri batean, gobernu politika aldaketaren ondorioz, noski, oso urte gogorrak izan dira. Eta aldaketarekin da politika eraginkor batzuekin somatu da aldaketa bat alde hortatik. Baliabideetan, baina baita jarreetan ere bai. Lehen badago ate bat jotzeko eta zabaltzen zaizuna, ezta? Eta lehen etzeko, da hori oso importantea. Administrazioaren aurrean eskatzen duzue ahots bateratu bat. Ahots horrek Nafarroko instituzioei eskatzen die? Ahots bateratu horrek eskatzen dio gobernuari noski politika publiko eraginkor bat, politika publikoek egin behar dituzten 3 oinarriak edo dira ahalegin publikoa egitea, lidergoa eramatea eta lan hori, kasu honetan euskalgintzan egiten duten taldeen ondoan egotea, laguntzea eta hori. Beraz, politika publiko diru laguntzetan egonda igoera importante bat, eta hori ondo baloratua sektorean. Jarrera proaktibo hori, lidergoa eramateena, badago aldaketa bat, baina iruditzen zaigu gehiago egin daitekela eta egin behar dula, Nafarroko gobernuak. Proaktiboago agertu behar dula euskal hedabideen alde, orokorren euskalgintzarekin, baina euskal hedabideen alde, gehiago sinistu behar dula euskal hedabide duten potentzialidadea eta nola hizkuntzaren berreskurpenean dakaten balio hori. Eta hirugarrena elkarren ondoan egotearena, hori nik uste dut ere aldaketa handia egon dela, duela gutxi plan estrategikoa, Nafarroa izan duen Euskaren lehen plan estrategikoa egin da, garatu da, eztabaidatu da, eta euskalgintzako taldea eta konkretuki hedabideen ordezkariek eduki dugu zer esana, egon gara bileretan, kasu egin digute, beraz, hor rekorrido bat dago, baina urratxo batzuk ematen dira. Momentu honetan, plan estrategiko batek egin beharko lukena da, begiratu, eta hori oraindik ez du egin, egin beharreko lana da, sortu behar ditu 3-4 mai azpisektorialak, eta horietako bat izango da hedabideen maila. Plan estrategikoa bera garatzeko mailak, eta esaten dizute 3-4 maila egongo dira, eta horietako bat hedabideen lana, eta hori importante izango da, eta dituak gaude egoteko, eta nik uste dut azkenean hasiko garela lan hortan. Hedabideen behategia, zertan da? Behategik induna izan da datu horiek biltzen hasi, bai datu publikoak, bai sektorearen barruko datuak, bai unibertsitateetan zeuden datuak, bildu eta kokatu eta antolatu portal batean, webgune batean datutegia hitzen dena. Eta hor ditugu benetako kutxa beltza. Hor, sekulan euskal hedabideek ez dituzte hainbeste datu izan, baina sekulan euskalgintzako talde askok izango dituzte hainbeste datu hain ondo antolatuta eta hain interesgarriak. Hori erakutsi du administrazioa, erakutsi diegu hainbat unibertsitateko hainbat irakasleta eta denak azpimarratzen dute hor dagoen balioa. Gaur egun, sareko kontsumoa 10% igo dela aipatzen da. Nola baloratzen duzu datu hau, 10% igotzeana? Gaur egungo audientzia neurketa klasikoa ez dutela balio. Horiek neurtzen dutelako bakarrik zer konsumitzen duzun etxean euskarri zehatz batean. Gaur egun gero eta gehiago gertatzen da, irakurri duzu edo entzun duzu edo ikusi duzu, bai nun, ez naiz gogoratzen. Batzutan iritsi zaizulako Twitterretik edo sare sozialetik edo WhatsAppetik eta
Hori gero eta ohikoagoa da eta denok gaude hortan, baina ere konsumitzen da. Orduan, alde batetik dago reflexio hori nola neurtu behar dugun, nola kontuan hartu behar dugun, eta hor, bai ez, behategia eta aipatzen dugun pixkat ikerketa zentro horrek lagunduko digu hori guztia interpretatzen. Eta askotan hitz egiten da kalitatezko kazetaritzari buruz. Zuek egindako lan batean ere bai kalitate indizeak aztertzen dira. Euskal komunikabideek kalitatezko kazetaritza egiten dute? Nik ez dago zalantzarik. Kalitatezkoa egiten dela eta egin diren azterketak hori frogatu dute. Kalitate estandarra direla inguruatzen gaituzten edabideen parekoak, inkluso Europan oso nagusi diren edabideen kalitatea. Alberto, baldintza gogorrak eta aipatu ditugu, baina baliabideak badituzte Euskal Hedabideek beraien lana behar bezala garatzeko? Baliabide gutxi ditugu. Jendea ez du dabil, lan prekariotan askotan, borondate askorekin, eta horrek balio izan du, eta horrek ere ematen digu neurria, jendea zer nahi duen, datu bat ari ez. Euskal Hedabideetan ia 1000 bolondrez inguru daude, voluntario inguru daude, da jendea prest dagoena laguntzeko, aportazioa eta hori. Eta hori oso ondo dago, baina horrek ere erakusten digu ezin dela jende hori behar bezala tratatu edo ordaindu edo. Prekarietatea badago, zaila da jende ona mantentzea taldeetan, zaila da atatzen diren kazetari bikain horiei eskaintzea zerbait geratzeko behin esperientzia, gu beti izan duguna da, hau sektore industrializatu batean desastre bat izango litzateke, formatzen duzu jendea eta ona eta ja kalitate bat hartzen duenean, da 4-5 urte da manean, joan egiten da, edo arlo publikoa, edo beste enpresa batzuetara, edo aldatzen du lan ez beste gabe. Hori tragedia txiki bat bada, eta hori konpondu beharko litzateke. Osongi, Alberto. Mila esker. Gurekin parte hartzea, zure esperientzia konpartitzeagatik gurekin behintzat. Oso ondo, eskerrik asko. Hau da gure platoetako bat. Imaginatzen zenuten horrela, sartu, kontuz kableekin, Kablez josia ikusiko duzu dena. Eta kontatuko dizuet sekretu bat. Gure nagusia kontzentrazioa behar duenean, inorekin ez egoteko erredakziotik alde egiten du, eta hemen, piztinetxo argiak eta hemen gelditzen da. Hemen egiten ditu bere hausnarketak. Zer da, txikia, ondia? Argi asko, argi gutxi, faltsua dena, telebista, ez? Ondia da. Bai, ondia da. Espero nuen. Mahai inguru aztu eginen, mahai aurrea eginen dugu guk oraingoan, Hirukote, non dago zuentzat informazio iturria? Bilatzen duzuenean? Ez dakit, ni honen entorrean pentsatzen nibili naiz horri buruz justo, eta iruditzen zait geroz eta gutxiago bilatzen dugula guk geuk iturria, ez? Eta askotan guregana datorrela beste bide batzutatik. Esan nahi dut, lehen agian askoz ere kontsumitzaile aktiboago ginela, bakoitzak erabakitzen zula zer kontsumitu, egunkari erosi, irrati entzun, eta orain geroz eta gehiago datorrela beste norbaitek agian zerbait nonbaiten harrapatu eta WhatsAppera bidaltzen dizulako, edo zure timelinean norbaitek bertsiotuta agertu zaizun informazio bategatik, edo. Nik interneten bilatzen dut askotan. Bai? Bai, ez dut ohitura handirik Twitter eta olakorik, ohitura handirik ez dut ohiturarik olakorik erabiltzeko. Batzutan bai WhatsApp bidez jendeak bialtzen duela ikusien lotura interesgarriren bat edo olakorik, baina normalen internetera jotzen dut. Eta zure kasuan Itziar? Bai, nire kasuan pixka bat erdibidean ibiliko nintzateke nik bilatzen ditut berriak nik neuk, baina egia da, kasi egiten diedala lagunek eta igortzen dizkidaten horiei, baina egia da ere sare sozialetan sartzen naizenean nik neuk erabakitzen dudala denok bezala nori jarraitu eta igorle horren arabera aukeratzen dut beste urrats hori ematea eta berria edo artikulua dena delakoa irakurtzea ala ez. Horri nik garrantzia handia ematen diot. Zubilana nork egiten duen, horrek garrantzia handia du niretako. Arratsaldeon entzule, hemen ari gara Irrintzi Plaza saioan eta egunero bezalaxe gonbidatu pila izanen dugu hemen gurekin eta gure irratsaio hau zuekin guztiokin konpartitzeko. Ikuste duzu, Anabel, ezabate, zaila, zuk ere egin zen baina gonbidatua gaurkoan zuzara, Reyes, alderantziz eginen dugu. Edo zuek, ongi etorri, gure etxera. Eskerrik asko, Euskal Herria irratian gaude. Bai. Euskarazko irrati bat eta euskaraz aritzen den kazetari batentzat zein da eguneroko errealitatea?
Eguneroko errealitatea, zorionez, gero eta goxoagoa. Bai? Bai, hori da. Goratzen dut, ni hasi nintzenean, duela ja zenbait urte, 20 piko urte luze, askoz ere zailagoa izaten zen kazetari euskaldun batentzako eguneroko lana. Euskaldunak eta aurkitzea, elkarrizketak eta egiteko oso konplikatua izaten zen. Eta goratzen dut, joaten ginela kaletik eta euskaldunak aurkitu eta etorri irratira, etorri elkarrizketa egiten, baina zertaz, nahi duzunaz. Euskalduna zenuten da ura hartu. Zertaz dakizu, horretaz hitz egitera. Eta ze esanik ez, instituzioetan, erakundetan, edo enpresa munduan, edo lan oso kualifikatu batzuetan, karguetan, eta euskaldun gutxi izaten zen. Eta ez dago beste oztoporik? Diote, beste trabarik euskaraz aritu alizateko? Bai, noski, guk jasotzen dugun informazio gehiena gaztelaniaz dator. Eta hola izan da urtetan, oraintsu arte. Oraintsu azken 2 urte hauetan badirudi gauzak aldatzen. Ari direla zentzu horretan ere bai. Baina informazio gehiena jasotzen dugu gaztelaniaz. Horren arira erakutsi behar dizut bideo bat. Begira, gure lankide bate, entzuten duzun. ¿Euskera? Pues no sé si va a estar. Porque fíjate, son propios, están en cuadro, entonces no lo sé. Si sos una banda de calle, pero ahora no va a estar. Euskaraz eskatu du gazteleraz emandako informazioa, eta ez dakiela hori ere lortuko duenik. Bai, hori askotan. Bai. Eta askotan modu honean esaten zuten, baina beste batzuetan nahiko modu zakarrean ere esaten dizute, ezta? Eta, halako gauzetara zoritxarrez ohitu egin gara, eta horrela lan egin izan dugu urteetan itzultzen. Bai. Iruñeko udaletxean orain? Bai, atzo. Bai, eta sinesten dizut aldaketa politiko eta soziala izan da neurri batean. Baina, komunikazio departamentuetan aldaketa gutxi izan da. Teknikarien aldetik? Teknikariak edo langileen profesionalen aldetikan. Lan talde eginak dira, esate baterako Iruñeko komunikazio zerbitzuan, Iruñeko udaleko komunikazio zerbitzuan, uste dut 5 kazetariari direla lanean, eta ez dakit euskeraz. Batek badaki pixka bat, baina ez da usartzen idaztera edo hitz egitera. Zerbait badaki, baina horretan dago. Eta ez daukate hola kazetari euskaldunik. Eta oso zaila dute gainera euskaldunak kontratatzea, kazetari elebidunak kontratatzea. Eta hor bezala beste tokia unitzetan. Eta ez dago zuen artean, euskarazko kazetarien artean gutxienez laguntzeko itxurarik edo? Hemen aldamenean guk zorionez berria dugu, eta haiekin gauza asko egiten dugu, edo zalantzak, edo kontaktuak, edo halakorik bai. Edo zer esanik ez, beste irrati aldizkariekin ere bai, tokiko aldizkariekin. Baina sarea nik ez nuke deituko sarea. Elkarlana bai, baina gehiago da ezagutza personala, adiskidetasuna, eta borondate ona, eta euskaldunen arteko konplizitatea eta konpromisoa. Eta horren bukatzeko, zure lana baldintza hobeagotan edo garatzeko? Mesedez, informazioa sortzen duzuenok, pentsatu hemen bi hizkuntza ditugula. Orduan ez ahaztu sistematikoki bat. Edo ez ibili beti barkamena eskatzen, eta ez ere egin gabe. Mesedez, kontuan hartu bi hizkuntza ditugula eta denok eskubide bera dugula, ez da, nahi duguna erabiltzeko. Mesedez, kalitatea, sortzen diren testuak egokiak izatea. Ez dugu beste munduko gauzarik eskatzen, testu normalak. Pentsara doan, testua. Bai, komunikazioa errazten dutenak, informatiboak, baina komunikaziorako egokiak. Zer gehiago, kontuan hartu, hori bai zuen komunikazio taldeetan egotea euskaldunak. Ez ibili beharritzatea beti, nik uste dut 3. solairuan badagoela administratibo bat, pixka bat dakien.
kontuan hartu hori eta puntu eta kokatu personak behar den tokietan atenditzeko hain zuzen ere, gizartean dagoena, dagoen behar hori. Reyes, mila esker. Segurazki izanen duzu batean beste bat zai, baina oraingoan zuk bera elkarrizketatzeko. Bai, seguro. Alaxe izaten da zorionez gero eta jende gehiago gainera, eta jende adin guztietakoak, toki askotakoak, hemendikan pasatzen dira, bai Nafarroatik kanpoko euskaldunak, atzerrian jaiotako euskaldunak, denetikan, eta gustatzen zaigu. Plazerra. Bai, gauza bera. Eskerrik asko, Reyes. Venga, zuri. Nik jartzen badizkizuet hedabideen arloan, prentsa dugu, irratia dugu, telebista dugu, eta sare sozialak ditugu. Zuen bizitzan daukaten inpaktuaren arabera, nola ordenatuko genituzke? Maider? Nirean sare sozialak baldin badia Twitter, Facebook eta nirean ez dute eraginik. Ez dute lekurik? Ez dut ohiturarik erabiltzeko, WhatsAppa eta bai. Horren aipatu zu telebista, irratia eta... Telebista, irratia, prentsa idatzia? Lehenengoa prentsa, nik uste. Prentsa paperean eta internetean. Bigarrena irratia eta telebista eta azkenekoan ikuste sare sozialak. Ander? Nik sare sozialak lehenbizikoa dudari gabe. Eta gainera askotan nire kasuan sare sozialak izaten dira bidea markatzutena gero besteetara iristeko, ez? Osa, sare sozialetan aurkitzen du prentsa idatzizko loturak, edo irratikoak, edo telebistako bideo jakin batzuk, eta gero hortik aurrera ordena, ez dakit, esango nuke prentsa idatzia, irratia, telebista, baina iruditzen gero sare sozialetan hirurak nahasten direla asko. Niretzat prentsa, baina egia da, gero eta gehiago garrantzi handiago hartzen duela, hori lagunek edo ezagunek txiokatzen edo proposatzen dizkidaten beste eduki horietara jotzea. Eta Labaren kasuan, telebista eta gaur egun irutsuloren aplikazioa. Kaskoak eman ditu dela, nik egin dizut elkarrizketa, Kostako zaizu, Euskaldunok hitz gutxikoak omen gara eta... Bueno, baina saiatu, utziko jazu saiatzen, ez? Zu saiatu, baina pentsanik bapaten erantzun guztik monosilabikoak ematen badizkizu. Hori ezinezkoa da, urko, zuetzara olakoa. Usteak erdi ustele, batzuk ospea izan badugu, baina gero zer esan ez dakit badaukagu. Urko, saiazu, zure ibilbide profesionala kontuan hartuta. Zer nabarmenduko zenuke Euskal Hedabidei buruz? Zeintzu dira indargune eta ahuleziak? Begira, galdera hala egin duzunez, indarguneekin hasiko naiz iruditzen bazaizu. Nik uste dut denbora luzean hortan aritu garela, ezta, gure itzalak eta erakusten egutera eta laiotza, ez? Eta garai batean behintzat, genuen sentsazioa jendaurrera agertzen ginen aldiro negar egiteko zela, ez? Batean gure miseriak izan badirenak ere, algi ez dira gezurrak. Ezin iritsi genbiltzala, dirurik ez geneukala, gobernuak erabakizuelako dirurik ez zigula eman behar, gure azena ez zigula eman behar, eta alakoak izan ziren. Orain berriz pasagara beste egoera batera, nun jende asko uste duen, orain ondo ez, orain lagunak dituzuen horrekin, zuen arazoa konponduta izango dira. Hori ere ez da hala, ez? Egia da, eta hori aitortu beharra dago, egoera baino bea badela lehen baino. Nafarroari buruz ari zara zuzenean. Bai, esango nuke jarrera noski desberdina da. Kontuan izan da lehen gobernu bat bazenuela aurrez aurre nun esaten zuen, ez dizu sentimmorik emango, eta hor eztabaida posiblerik ere ez dago. Eta orain aitortza bat behintzat badago, ezta? Eta hori onartu behar da. Baina askotan berri izaten du, pospolo bat, zu hori piztuko duena, ez? Eta adibidez, tokiko komunikabideen kasuan hori tokiko menbidez iritsi zen, ezta? Lehen esan bezala, komunikabide gehienak euskara elkarteen arrimoan eta sortutakoak zirenez, gehienak genbiltzan topagunean sartuta, Euskal Zaleon topagunean. Baina topagunean ere oso proiektu desberdinak zeuden tartean, aisialdian, euskararen normalkuntzan, gazteekin lanen ari zirenak, komunikabideekin lanen ari zirenak, eta orduan ikusten zen komunikabideen esparruak berezko pixua ere hartu zuela eta orduan tokikon sortzea erabaki zen, ez? Eta orduan Nafarroako toki komunikabide gehientsuenak bertan gaude, ezta? Hor ikusten delako batetik, geneukala, krisi orokorra. Bai. Hau, norberak bere etxean ere pairatu izan duguna, ezta? Eta horren berri, ez da horren berri guztiok badakigulako. Gero, gehitu hartzaio horri prentsaren beraren krisia. Prentsa eredua ere aldatzen ari da. Ez da berdinak duela 20 urteko prentsa eta egungo, ezta? Hor teknologia berriak ere sartu dira eta abiadura hartzen ez baduzu, atzean, atzeratuta geratzeko arrisua duzu. Orduan krisi asko ziren.
Eta krisitik askotan sortzen dira aukerak, ez? Eta nik izan nuke komunikabideen kasuan ere hala izan dela. Ze horrek ezinbestean jartzen zaitu halako jauzi bat egin beharrean, ez? Esaten duzu. Edo jauzi egiten dut edo atzeran geratuko naiz. Eta jauzi hori, gure kasuan adibidez digitalizazioaren bidez ere etorri zen, eta horrek errazten du saretzea. Ze norberak eta guk badaukagu gure toki komunikabidetan hiperlokalizazio hori, azkeneko etxeraino iriste hori da gure indargunea, eta horri ezin diogu uko egin, ez? Baina horri uko egin gabe, era berean ikuspegi orokorrago bat ere behar da, ez? Eta orduan horra adibidez, agerkari digitalen bidez, horri ikusten genuen, zonaldera jauzi egiteko aukera ematen zigula, ez? Euskal Autonomia Erkidegoan, Bailaraka egiten zen jauzi hori, Nafarroan ikusten zen, perspektiba edo maila desberdina dela, beti aipatzen den erritmo desberdintasun hori, hortan ere bai. Eta orduan, Nafarro osorako behartzuela, ez? Eta hor ikusi zen nahi ez, txapa, guaixek adibidez, eta zukongi eskidekizu, baina sakanan oso egoera zail batetik, ez? Krisi egoera batean, eta bereziki gainera krisiak jotako eskualde batean, batean lortu zuten eta esan zuten, guk badaukagu indarra jauzi hori egiteko, eta paperetik sarera jauzi egiteko, eta guk egingo dugu agerkari sendoan. Eta alaxe egin zuten, eta esan gabe doa, zeinen ongi doan. Urko, eta Nafarroari begira, Nafarroan daukagun egoera edabideen aldetik nola gabiltza? Esango nuke daukagula batetik jendearen aitortza, hori betidanik izan dugu, gobernuaren aitortza orain ere izan badugu, eta nik uste du falta zaiguna dela autoestimu ariketa bat. Alegia, gu ez gaituzte konsumitzen euskaraz garelako. Konsumitzen gaituzte besteak bezain onak edo hobeak ere bagarelako. Eta askotan hori sinistea ere falta izan zaigu, ez? Pentsatu izan dugu, euskaraz garen horrekin, ez? Eta askotan ere egia da hori erabili behar izan dugula, militantzia hori erabili behar izan dugula, hainbat jende gurera erakartzeko, ez? Ikusarazi nahi baldin badugu Nafarroko errealitate euskaldun hori etorri behar daukazu gurera. Hori tranpa txiki bat izan da, ongi etorri izan zaigu. Baina onartu behar dugu, gaur egun egiten ari garena ere sekulako kazetaritza dela, eta hainbatetan beste zenbait kazetaritza ere du baino modernagoa ere bai. Eta uste dut hori ere paparrean jarri beharreko medaia bat ere badala. Euskarazko kazetaritza hiztun kopuru mugatu batekin eta laguntza instituzionalak beharrezkoa ditugu. Aipatu duzu aitortza izan badugula, baina laguntza instituzionalak dauzkagunan nahikoak dira? Guk zailtasun batzuk izan baditugu, gurez berezkoak direnak, ez? Publizitatea lortzerako orduan adibidez, lizentziarik ez badaukazu, legez kanpo bazaude, publizitatea lortzeko ere zailtasun gehiago, noski. Egin dezagun azterketa bat. Sektorea zertan den, zenbat langile den, zein baldintzatan ari garen, segure langilei ere ezin diegu militantzia eskatu. Euskararen aldeari zara lanean, bai, baina nik gero hipoteka bat badut ere hilabetu garen ordaindu beharrekoa. Eta orduan, uste dut duintasun hori ere lortu behar dugula, ezta? Eta orduan, gobernuaren aldetik adibidez orain, bai ikusten da noski, borondate bat badagoela, arazo hori konpontzeko, ze denborarekin arazo hori kronifikatu egin da, urteetan diru sarrerarik ez baduzu, noski horrek badakar batetik lanpostu askoren galera, gurean ere bai, eta hori ere uste dut egunen batean aztertu beharko dela, ezta? Ze komunikabide batzuk ere itxi dira. Izan ere, badaukagu telebista bat, Txipitxapa telebista bere egunean itxi zena, esan erran irratia ere alaxe dabil, esan ez dut, baditugu hor arazo batzuk, ezta? Eta biktima batzuk ere utzi ditugu bidean. Ez dakit horiek berpizterik izango dugun, akaso beranduegi izango da, baina ez dezagun beste hildakorik izan bidean, ez? Orduan egin dezagun azterketa hori, eta esango nuke, mai hortan biltzeko guk gero horrek ere borondatea erakutsi diogula gobernuari, eta esango nuke hori dela bidea gainera. Mai horren inguruan bildu beharko dugula eta erabaki. Begira, hau mantendu nahi baldin badugu, beste kontua da, mai hortatik aterako den hausnarketaren emaitza izango ote den hau. Akaso iristen gara ondorio batera nun inbeste komunikabide ez ditugun behar, hori bada zenbaitek buruan daukan, ezta. Benetan behar alda adibidez, herri bakoitzean, eskualde bakoitzean komunikabide bat egotea. Egin ezagun horren gaineko hausnarketa, hori ditzi desberdin egin behar da azterketari, bai, eta uste dut gainera hortan gainera denok zintzo izan behar dugula, eta gogoeta egin lasai aski, eta esan, ezin bestean o ezinean ibili beharrean guztiok, behar bada beste hilako mapa bat osatu behar dugu, eta hor baditugun ahulezi horiek estaltzera joan, eta beste zenbaitetan alperrikako lana egin beharrean hortara bideratu gure lanak. Uste dut hori egin beharrekoa dela. Hori zaila da, ez da, erreza deus ere ez da, ikusten ari gara, baina bueno. Kontutan hartu da, komunikabideen artean oraindik ere askotan badirela zauriak, iraganeko zauriak, eta hor historia bat ere badaukagu. Eta historia horretan, norberak bere burua salbatu behar horrekin, beste biderik ez zaigulako geratu, batzutan ondokoarengan zauriak ere eragin ditugu. Eta zauri horiek iztea ere,
bide zaila da. Eta denbora behar du, segurazki, ezta? Urko, lehen aipatu duzu diru laguntza, ez dut aipatuko, ez zaizu gustatzen, diru kopuru batzuk jasotzen dituzte. Bueno, diru zaku batzuk ere jasotzen dira, baina hoien baldintzak ez dira oso xamurrak. Batzutan, esleipen datak direla batetik, gero zuritzeko baldintzak edo ekoizpen baldintzak, azkenean... Nik uste dut batetik, Nafarroaren kasuan, aitortu behar dela eta hori begibistakoa da, gobernuan bertan badirela hainbat teknikari, zangalatraba edo oztopoa jartzen ari direnak, ez? Eta hori ere ez da bidezkoa. Azkenean, funtzionaria zaren heinean, badakizu gobernu batentzako ari zarela lanean, eta gobernu horrek asmo batzuk baldin baditu, zu gobernu horren teknikari zaren heinean, hori bideratu beharra daukazu. Eta hor bueltarik ez dago. Eta hor nagusiak, zureak eta nireak bezala batzutan neurriak hartzen ditunean, hor hartu beharko ditu neurriak ere. Alegia, ezin du izan, teknikari baten borondatearen araberakoa, zure planteamendua aurrera ateratzea edo ez. Hori batetik ezin da ona hartu. Osoki, lagundu diazu pixka bat ere, Nafarroako hedabideen mapa hori pixka bat ikusten. Nik uste dut mapa, nik gainera eguraldi kontuetan eta ere mapakin aritu nahi zenez. Mapa, baina hedabideena. Eta hedabideena, baina nik uste hori dela garrantzitsuena. Ezta mapan askotan, bakizu, mapa hitza eta hori ere pairatu izan dugu mugen kontua, ez? Muga non jartzen duzun eta nunez. Nik uste dut hori falta zaigula. Mugak ezabatu kasu honetan, mugak gainditu eta zubiak eraiki. Eta elkarlana erakunde komunikabideen artean, komunikabideen guren artean ere, aztuta kompetentziak eta alako kontuak eta ez direlako. Alegia, batak ez dator besteari itzale egiteaz. Nik uste dut osagarritasuna bilatu behar dugula, ez. Demagun Euskal Hedabideak etortzen diala zuengana, aditu bihurtzen zarete eta aholku bila datoz. Ze aholku emanen zeniekete? Nik agian lehen aipatu dana eta aurreko eguna lagun batzuekin komentatzen telebistarena aipatu dana egitea beste saio batzu diren, beste formato bat, beste aposturen bat, baina nire kasuan edo nire iritzia da beti horren sakonak ez direnak edo horren itxiak edo horren formalak ez diren beste saio horiek edo beste eskaintza hori egotea. Ale batetik ni ikusle moduan eta bestetik ni aekan irakaslean naiz, askotan bilatzen ditugu gauzak ikasleendako eta oso askotan erabiltzen ditugu komunikabideak, oso ongi daude, gainera egun interneten bidez gauza asko jaisten alda, entzuten alda eta pieza asko, baina batzuetan falta zaigu ere kaleko jendearen bapateko euskara hori, nahiz eta batuan izan, baina gure euskara hola lasaia eta hori jasotzea ere eskertuko nuke. Ander? Nik pixka lehen esan dudanaren hildotik, iruditzen zait, zer kontatzen den baino, nola kontatzen den horri eman behar zaizkiola buelta batzuk, eta hor badagoela eremu handi bat esperimentatzeko, formatu berriak, lenguai berriak proposatzeko, hor askotan ustut ETB batez esaten da, ez? Daukan audientzia txiki horrekin beharko lukela munduko telebistarik esperimentaletako bat, ez? Baduela justo aukera hori baliatzeko, gauza probatzeko, gauza berriak, ustut hori bere nabardurekin, baina euskal komunikabide gehienetan aplikatu daitekela, ez? Osea, pixkat ausardi gehiago beharko litzakela gauza kontatzerako orduan beste formatu batzu, beste mota bateko diskurtsoak eta formatuak proposatzeko. Maider, konta iguzu, tokiko hedabide baten egoera zein da Nafarroan? Hemen, zer esan, gora berak egon direla. UPN-eren gobernua zegoenean, garai hobeak eta okerragoak pasa izan ditugu. Azkenak oso latzak eta esan dezakeguna aldaketarekin hobera egin dutela nabarmen gauzak, baina karo, aldaketak ez dira batetik bestera gertatzen. Eta Nafarroako gobernuari beste alorretan gertatu izan zaion bezala, sekulako arazoak topatu dituela, berak aurrera eraman nahi zituen politikak edo gauzak egiteko, kasu honetan ere berdina gertatu da, ez? Gure komunikabideen, euskarazko komunikabideen traba handienetako bat izan da, ez jakitea zer jaso behar dezun, noiz, nola edo etorriko den, edo ez. Maider, tokiko hedabide batean gaude, ze karpen egiten du horrelako hedabide batek gainontzekoek egiten ez dutena? Luze hitz egin daiteke,
Esan nahi dut, komunikabideek izan duten garapenarekin, sare sozialak, interneta, bere halakotasun hori. Gaur Altsasuko festak eta igotzen dezu sekulako galeria, eta jende asko igual ez da Altsasura etorri, baina ikusi ditu Altsasuko festetako argazkiak eta momentuan gure bisitek gora egiten, orain arteko joera hori goraka mantentzen da. Eta Facebook, Twitter eta horietan ere. Eta lehen esan dezu, hemen sakanan, zer eragina dauka, hemengo kontu eta zaritzen garela, baina konturatzen gara ere, deitzen digutela beste komunikabide batzuetatik ere berria edo, aizue, pertsona hau irakurri dugu zuen, egin diozutela elkarrizketa bat, ez dakit nori, nahiko genuke guk ere, azkenean, hedabide handiek ere, zerbait interesgarria ikusten dutenean, deitzen digute. Zein da tokiko men jarduera? Bueno, baditu hainbat alorretan lan egiten du. Printzipioz da topagune bat Euskal Herrian lan egiten dugun herri komunikabide guztiena. Pilo bat gaude, bakoitza ezberdina da, batzu daude oso handia goiena bat, adibidez imaginatu ez, Gipuzkoaka hori da oso handia eta gero beste batzu txikiago, beste batzu gaude hor erdibidean, ez da handi ez txiki, hor, eta orduan zer batetik publizitateari begira lortu nahi dira zu komunikabide txiki bat bezala iritsi, ez zintzaren tokietara iristea. Eta gero bestetik baliabideak eta formazioa eta jardunaldiak egiten dira, lehen esan dugu ere mundu hau etengabe aldatzen ari dela, etengabe formatzen ibili behar dezu, programa berriak etortzen dira, gu orain arte duela gutxi ere aldaketa bat egin dugu, pasatu gara kuarketik maketatzetik pasatu gara indizainera, bitartekoak harremanetan gaudenez, goienakoekin adibidez, beraien plantillak eta utzi dizkigute, hor dago, harremana, formazioa eskaintzeko jardunaldiak izaten ditugu urtero, eta hortik. Eta ze etorkizun daukago Aixek? Ze etorkizun, guri gustatuko litzaiguke oparoa eta ona izatea. Ze gustatuko litzaiguke, bere garaian egin behar izan genituen mozketak gainditzea. Hor egotea, jarraitzeko izaten referente bat. Ez, esateko, begira, sakana ezakitza gertatu da. Guazen guaixera, ze esaten duten hauek. Ez, pixka bat, referente izatea. Maider, jarraitu ezazue, referente izaten, eta ostirelo jasoko dugu guaixe hori etxean. Osongi, mi esker. Zuri. Aipatu duzue, eta hiruek bat egin duzue, esaten duzuenean, edabide hauek anitzak behar dutela izan, euskal edabideak. Denak omen gara feministak, abertzaleak, euskaltzaleak, ze gertatzen da? Guk egin ditugu edabideak horrela, edabidek gu egin gaituzte horrela, zer itzi dago hemen? Zakit, iruditzen zait, orain okurritu zen goza da, baina agian ezberdintasuna dela Euskal Herrian euskal komunikabide gehienak, edo asko behintzat herri ekimenetik sortua direla eta sektore jakin batzuetatik, sektore ezkertiar euskaltzaleak, eta orduan behin hortik eraiki denen komunikabideat, normalen komunikabide horrek hildo editorial hori garatuko du, eta orduan gizartean hitza da, euskaldunak ez dakitaina hitza diren, esango nuke baietz, baina agian ez gizartean hitza den neurri hortan. Baina iruditzen zait, zaila dela komunikabide bati bere eskatzea, berea ez den, edo bertan lan egiten dutenak, edo zuzentzen dutenak, edo dena delakoen diskurtsoa ez den bat plazaratu dezaten, ez? Orduan, beharko lirateke beste eragile batzuk, beste sektore batzuk, beste alderdi batzuk, hor apustua ginen luketenak, edabide propioak sortzeko, haien esparru ideologiko hori dagokiona, baina bitartean bestei halako aniztasun bat eskatzea, aniztasuna eskatu daiteke ahotsa emanez mota askotako jendeari, baina nik uste dut hori... Baina jende hori non dago? Zeren gero zailtasunak egoten dira jende hori bilatzeko? Bai, nikuste dut alderdi dagokionez bai dagoela presentzia bat euskal komunikabideetan edo saiatzen dela behintzat ahotsa ematen arko guztiko diskurtso edo ahotsei, baina gero hildo editorialen edo iritzian, uste dut zaila dela komunikabideatek berea ez den edo hangoek sinisten ez duten diskurtso bat plazaratzea ahalik eta sektore gehienera iristeko asmoarekin, uste dut.
Pello, egunkaria sortu zenean, Herri Ekimena sortu zen, berria ere Herri Ekimena sortu zen, oraindik euskal hedabide batek herritarren sostengua behar du? Bai, hala da. Beharrezkoa du, bai ala bai. Bai, nik uste dut gaina osasuntsua dela edukitzea herriaren sostengoa. Herritik, herritarrengatik gertu egotea ona da komunikabide batentzat. Eta Nafarroan, zein da berriak daukan egoera? Nik uste dut ona, nik uste dut referentzialtasunari eutsi diola garai guzti hauetan, urte guzti hauetan. Eta nik uste dut euskal hedabideen artean, euskal irratiarekin batera eta beste batzuekin batera, bere posizioa ona dauka eta hor dago nik uste zera ez. Euskaldun guztien zain, nola baitera. Askotan esaten da, sare sozialen sorrerekin eta hauek sortu dutela edo tradiziozko prentsaren krisia edo. Ze egiten du berriak edo zertan aldatu ditu proiektuak guzti honi aurre egiteko? Bueno, lehenik egokitu. Interneten munduak aldaketa sakona ekarri du, baina aldaketak ez da datoz bakarrik interneten mundutik, ez hedabideen atalean. Datoz tokio guztietatik, ez? Eta batez be prentsa tradizionalaren krisia dator sinesgarritasun krisi batetik. Eta horri gehitu zaio gero, nolaiteko, interneten iraultza. Dana aldatzen dalako interneten bidez, munduan ikuskera aldatzen da, eta hedabide tradizionalei eragin die zuzenean. Eta horren aurrean egokitu behar izan du. Berri egunkariak ze eskaintzen du paperezko hori mantendu dadin eta besteek eskaintzen ez dutena? Bueno, hor habilidadea eta artea eta sormena dago jokuan, pixka bat jendearen gana iristeko eta jendearen arreta lortzeko, ez? Eta hor daude gure kazetarien lana hor dago. Nik esango nuke eman dela aldaketatxo bat eta lehen egiten zen kazetaritza gehiago zala errealitatearen lekuko gisa aritzen ziren kazetariak, lekuko espezializatua, lekuko bereziak, adituak eta nolabiteko kontatzen bazekitenak pixka bat, baina orain lekukotasun hori nolabiteko ez daken beste indarrik eta gure funtzioa gehiago da errealitatearen esploratzaile gisa aritu behar izaten dugu. Deskubritzeko askoz gehiago errealitate hori jendeari, eta orduan hor behar da zena, intuizioa eta habilidade berezi batzuk, trebetasun desberdinak, nolabait ere kontatzen duguna edukitzeko interesa jendearentzat. Kazetariak aipatu dituzu eta kazetarien egoeraz galdetzeko bideo bat erakutsi behar dizute. Batez ere Nafarroan kazetari euskaldunen egoeraz. ¿De qué equipo? ¿Usted entiende el castellano? Sí, pero también tengo derecho, nos facilitaría el trabajo bastante si hiciera alguien unas declaraciones en euskera. Pues mire, ¿qué quiere que le diga? Aquí el castellano es la lengua oficial, en este Parlamento también, no es oficial. Entonces no es oficial en Navarra el euskera, nosotros hablamos castellano, queremos al euskera, creemos que es una lengua a preservar, que es un bien cultural de esta comunidad, pero también tienen que respetar a los que hablamos, al 12%, hay que respetar al 12% de navarros que hablan euskera, pero también habrá que respetar a la mayoría que no lo habla, ¿verdad? ¿Usted me ha entendido en lo que le he dicho? Pues entonces, ¿para qué quiere que se lo digan en euskera? Gracias. Zein da kazetari euskaldun baten egoera hemen Nafarroan, hau entzun da gero? Bueno, basamortu baten antzeakoa, hori sensazio hori badago. Lan guztia zaila da. Baina, bueno, realidade soziolinguistiko baten zera da. Hori areagotzen da
zailtasuna eta bazterketa egotzen da eragile batzuek nolabaiteko mespretsuarekin jokatzen baldin badute, ez, pixka bat, eta ez dute onartzen eskubide hori nolabaiteko bai kazetariena eta bai herritarrena jasotzeko informazioa edo kontakizuna euskaraz. Errestuko lioke komunikazio hori bera euskaraz egin izan balit, baina... Hola daude gauzak. Nafarroko gobernutik beharrezko guztia jasotzen du? Nik uste dut oraindik ere administrazioetan ez direla guztiz jabetzen ze nolako garrantzi estrategikoa daukaten euskarazko hedabideek euskararen ikuspuntutik. Eta baita ere, herritarren eskubideen ikuspuntutik, informaziorako eskubideen ikuspuntutik bakutsa bere hizkuntzan, ez? Kalitateak prezioa du. Eta euskaltzaleok bat egiten dugu esanez, berriak egiten duen kazetaritza kalitatezkoa dela. Berriak ze prezio ordaintzen du, kalitatezko kazetaritza hori eskaintzeko? Bai, berriako kazetariok oso barneratuta daukagu kalitatezko kazetaritza egin behar dugula. Eta da, ADN-en daukagun zerbait da, eta horren helburu daukagu. Eta horretako prest gaude, eusteko kalidadeari prest gaude, batez be, gure soldatak edukitzeko oso maila bajuan, esango nuke nik, eta izoztuta aspalditik, ez? Eta hori da, nik uste dut, gakoetako bat esplikatzeko zergatik den posible aldi berean bitarteko gutxirekin kalidade handia. Pello, aipatu duzu berria egokitu behar izan dela, gaur egungo berri emate horri edo zertan oinarritzen da guzti hori, egokitzapen hori? Bueno, internetek eukidun eragina azken urteotan batez be izan da informazioaren banaketa aldatu egin du eta askatu du paperetik gure kasuan informazioa eta ja badago beste mundu batean. Eta orduan gure gure zeregina ere aldatu behar izan dugu. Egonkari bat esatetik hedabide bat izatera pasatu behar izan dugu, nolabait dago, banaketa horretan, interneteko banaketa horretan parte hartzeko. Pello, mila esker berriako ateak ere zabaltzeagatik. Zuei. Eskerrik asko. Erronka berriak eta zaharrak dituzte euskarazko hedabideek, baina hala ere, txerto eraginkorra ere. Aurrerantzean edozein dela erronka ere, Euskal Herritarren sostengoa baldin badute aurrera eginen dugu denon artean. Administrazioek ere, egoera horren jakitun laguntzak handitu beharko lituzkete. Orain artekoak, baino sendoagoak, profesionalen lan baldintzak hobetzeko, hedabideen iraunkortasuna bermatzeko eta aurrerantzean sortu daitezkeen proiektuak ahalbidetzeko.